Ongi etorri Txorien esasoi honean saiora, azken txampan gaude eta zer moduz dago Zigorriturrieta jauna? Ondo, azken kilometroetan nekatuta, baina gogotsu aurrera iteko eta indarrekin. Pres eta guzti hori, posten naiz. Bueno, gaurko errezeta ein batean osasungarria eta arina izango da. Nik uste klasiko handitako bat ingo dula, sukaldaritza frantziarreko handitako bat, Lyon ingurura joan da, baina gu beste moldaketa txiki bat ingo dugu edo mango diogu gehien bat zaporetsuagoa izateko. Zer prestatuko dun? Keneleak, baino arrainarena. Ez dugu ibiliko irinik. Bakarrik, hortarako erabiliko duena da arraia, autarrainska batzuk edo gamba handiak eta arrautza. Hori izango da, arrautzaren zuringoa izango da oinarrietako bat behintzat. Eta gero, honako pure bat, hau inda ekarri du, esan nahi nuke etxen deno dakigu barazki pure bat iten, orduan gure aukera izan da ziazerba pure bat itea. Horretarako zer erabilidun? Ziazerbak, kuiatxo edo kalabazina, tipula eta esnegain apur bat, olio txorrotadatxo bat eta gatza. Dena birrindu, behin inda da honen, eta listo, bai, pure barazki normal batin eta gero pure edo birrindu. Hau oinarri gisa joango da, baina gure gaurko protagonistaren osagai nagusienak hemen daudenez, prozedura jarraian azalduko dizuegu. Ordun, zer erabiliko dun? Gutxi gora bera 200 gramo legatza. Ikusiko duzuen, nola birrinduko dun. Hemen, dozena erdi bat gamba handi, gambon, esaten dena, ondi xamarra die 6ekin nahikoa da. Creme fraiche. Mikatzagoa edo bintzatolako azido puntu bat goraka daukelako, bestela esnegaina, 200 mililitro nahi duzuena eskuragarrien daukezuen hori. 2 arrautza baina honen zuringoak bakarrik erabiliko ditu. Elur puntura arrotuko ditu eta honekin ingo deu ore moduko bat. Alde batetik arraina eta creme fraiche eta gambak, bestetik elur puntua. Batu eta kenelea da forma. Kenelea da forma bat, arrautza forma, eta esaten dena, olako goiarakin iten dena. Eta gero hemen ikusiko dituzuen beste gainontzeko ziazerba hauek. Eta kalendula osta hauek apainketarako izango die. Beraz, ni nire partetik lanen hasiko naiz poliki-poliki. Eta zure partetik, ze... Keneletaz itzengo dugu, ero, bai. Txorienen askotan ikusi gaituzu, zolan egiten plak, eta horre dira keneleak, eta kenelea bebai dira gozogintzan da guk. Hemen esne gaina, ero mus batero ikusiko gintuzuen, ez? Goiara bat urbero dan, hartu eta horako arrautza forma, hori da, sukaldea izan, guk hemen, sukaldean nik hemen ezautunen, kenefak moduan, berez keneleak dira, eta, kenelean inguruan ditzen dugu. Songi. Gero labean inbar dituzu, labea ematean esan duzu? Bai, gero prozeduran azaltzeko asmoa nun. Jatorrizko keneleak esan bezala irine da makie eta iten die egosita. Zer gertatzen den, ustez edo aburuz edo probatuta, uretan egosita zaporea neutrogoa iten da, jeitsi iten zaio, labean inda mantendu iten do. Eta esan etxerin izan detenen, igual jendeak edo ez, gonbidatu zeharka bidatu eta ze, ospitaleko janarie. Hori bota dizute? Bai. Orduan, guztien saiesteko egitan labean indatezke, hortarako daukegu labean 210 gradutan berotzen, goitik eta betik, eta olako erreteilu bat paper sulfurizatuarekin edo labeko paperarekin forratu, eta bertan erregosiko ditu 7-8 minutuz. Gutxi gora bera, bai? Eta gelditzen da, hola, nik egizan keneleak egin izan ditut errezetan baten, baina gainera joan dira sopa baten lagungarri moduan. Izan dira hartu eta sopa bat egin barazki, ero salda bati, gero bota keneleak, bertan egosi, baina gero salda horrekin keneleak bertan jan. Guk hemen ingo dituguna keneleak eta ero saltza bat botako diogu. Ez, oinarrian saltza joango da, gainean kenelea. Baina hori da, nik egin izan dudana da, sopa baten fideoak, ero aragia, ero bota beharrean, keneleak bota, kenele txikitxoak, oiera txikiarekin indakoak, eta ero sopa hortan, egotea, ez dakit zeren arraiz sopa bat, baina keneleak arraizkoak. Kenelea gora, kenelea bera, hoi da aragi bola edo albondiga da. Bai, eta antzina behitu errezetau frantziati dator, garai batean esaten zen, erregen janari, ero izatea, erretetxeak bakarri jaten zuen, irautza baino lehen, eta deitzen zitzaien egositako aragi bola o albondiga deitzen zitzaien. Izena hori zeukaten. Azkenean, frigitu beharren ero,
prozedura zen egostea hauek, ez? Bueno, azkenean, Jaionek esan duen, gaixoentzako, gaixoentzako ez, dietetikoa esango dut. Dietetikoa, ez duen esan nahi gaixoentzako. Eta, guk normalean ospetsuenak eta liondik eta dator, arraianak eta horrela izaten dira, baina, inaldie, edo ze, barazkienak, aragianak, oiaskoa, edo zer, oinarrian, askok izaten dute, guk esne bat edo esne gain bat, urarekin ere inaldira, nasketa horiteko, arrautza beti daramate, gurina bekeitu alzaie, eta gero irina ero zemola, ero biak baita nastuta. Orduan, esan dakoa, honen inguruko historia, antzaia erromatar garaian zerbait omen zegoen, zenbat gauzek dute, baina famatuak, Frantzian Lionen. Bai, famatunak oain txorienekoak izan, lasaio. Labekua. Hemen ikusi duzuen bezala legatzari azala kendu behartzaio. Etxean ezin badakizue kentzen, zigzag moduan, harrapatu zigzag moduan itena, eta bestela arrainketarik edo peskateroak ingo dizue. Eskatu, legatza 100 gramo, azali gabe eta ezurri gabe. Behin, zatituta daukegunen roboten sartuko. Gaur egun arrande egiten ni, normalean gehiago esan behar da, azala ez kendu, mesedez. Automatikoki normalean jente gehienak azal gabe eskatzen du, eta nik nola nahi duzu, azalak endu? Ez. Utzi. Baina berez galdeten. Eta hemen, honako gamboi edo gamba handi hauei, dagoeneko hemengo este hau kendu diogu. Horretarako labanakin ebaki batin, eta kendu, eta pixkaturetatik pasa beti ere zikine edo ondarra edo izaten dulako. Bertara botako deu, gatzean eta piper beltzean ondu, eta esaten dena birrindengo du, ore bat lortu arte. Jarraian ontzi sakon batean sartu, krem fresia gehituko diogu. Bai? Venga. Lehen Jaionek esan, krem fresiak azkenean badauka, azido puntu horit, ez negainak inalda, baina krem fresian antzeko zerbait nahi baduzu lortu, inalduzuena da, ez negaina eta ero limoi erdi, hola koiaraka txiki bat bota limoi zuku, eta erdi moztuta moduan geratzen da, baina, produktu berdina, eta lasai, ez da hotxarra, ez da zer gertatzen, eta erabilpen hori inalduzu. Hala ere, ni horatzen garen batean, krem fresie behar banuen ero, iparraldera jun behar izaten zara, eta gaur egun supermerkatu handitan da normalean aurkituko duzu, esnegainaren ondoan da, orduan arazoik eta ez da, nik uste gaur egun lortzeko, osai guztiak lortu aldi, dena. Bai. Eta, keneleak ondo ateratzea, arte bada, lanak, desente egin behar izaten dira, ondo egin arte, baina, perfektuak ez badira ere, goxua oinarri hau da. Betegarri goxo bat, egiten duzuena goxoa izatea, eta geroko. Hori, izan jarraituko, horrek egurra. Beira, keneleak alde batera utzita. Jose Andres sukaldaria, zautzen alduzu? Jose Andres, katalana, sukaldaria. Jose Andres esateko ez, Jose Andres agian. Jose Andres, guk etxeko tuindu, Jose Andres. Zuk. Jose Andres. Oine YouTubeen atala du, holako azken bideo bat, bere azken egin behar duena, espaziora janaria bialdu behar du, beti esaten zuena, bere txikitako ametzetako bat zala espaziora bidaiatzea, hori ez du lortu, honen lortuko da bakia. Baina hor, Action Space erakundean dako janaria prestatu behar du, hor goian, bueltaka dabilen, estazio internazionalako, hango langileentzako eta janaria biheltzeko. Asturiasekoa da, nik uste katalana zala, idatzi txorienera, Jose Andres, sukaldaria nungo da, katalana o asturiarra. Guk, sartuko da behin Elierni momentu batean Wikipedian da esango dugu, lasai, ez da problemai. Eskerrak etxeko azinon gizona. Nik esan nuen, aizarna azado algo azala, izan Jose Andres, egon godi batzuk handi segurueni. Honek esan du, eta prestatu behar dituen jakiak ez dia, nik beti esaten dugula, espero duguna, olako pilula bat, erokre bat, ez. Paella, txorixoa, Asturiasekoa. Fabada, txorixoa. Olkik, lagun artian eta gustora eta batzeko olako janariak. Ez dakian nana, hanko sinatu ez dute ingo, hori izango da, mikroin gigante bat izango dute, sartu, berotu eta jan, ez? Ez dut ustean, ez dut imaginatzen inor kosinatzen angoia. Bai, zu.
Ba, ni bai, Imaginatzen zama zaio. milioi behar diara igotzeko? Bueno, mesedez, musutruk egingo zenuke, ze. Ez, bai, nik bai. Baina ara igora igotzea, ez omen da oso merkea, ez? Ez? Ez dakit. Bueno, prozedura nola da? Ba, ikusten duzuen bezala, orea papilla modun dago, eta krem frexa gehituko diogu dena batu arte. Jarraian zuringoak atera eta hauek arrotu. Gero mugimendu iraungitzaien bitartez dena bildu eta kenele formak eman eta hementxen jarriko du laberatzeko. Hain errixa da. Hain errixa. Bueno, lehen Jose Andres deitu diot, azkenean, 2008an guk erdi euskaldun dien gendu, ez? Honek, proiektu bate atera zuen 2008an, pandemia garaian, eta Basque Culinary Centerrek eta Eusko Jaurlaritzak eman zioten sari bat, proiektoreatik, zala ditzen da Basque Culinary World Prize, eta honek World Central Kitchen erolako bat antolatu zuen, da izan zen mundu guztiko hainbat eta hainbat sukaldari batu ziren, eta, bueno, inorre janari gabe eta ez geratzeko, eta jenteari etxeta janari emateko, 25 milioi otordu banatu zituzten. Dios. Bueno, guk Euskal Herrian baditu baita, Zaporeak, Zaporeteko proiektua, eta horiek, bueno, hasi zienetik, nik uste milioi batzuk emango zituztela, eta jarraitzen dute janaria batzen, orduan, norbaiten nahi badu Zaporeaken sartu, eta hor, Grezian, han ere, errefuxiatuak jarraitzen dute egoten, janaria behar dute, eta, guk herriko festetan ingen duen zerbait baita janari bilketa bat, eta dana eskartzeko izango. Ez da, lazetan, Jose Andresean ahon behar. Euskal Herria baditula olako proiektu politiak ere. Eta eguneroko, gero esan genezake behintzat, iraunkorrak. Hori da. Bueno, zuringoak ateako ditu. Bale, gero zuringoak arrotuta, ez? Bai. Azkenean keneia badauka hori, ez? Aizetsua izan behar du. Zuringoa sartuko dio, eta orduan behar du aizetsua, eta egiten dana da, zuringoak azkenean egiten diona da, esponjositate hori eman, eta gero baita, danan bildu. Eta egozten danean, uretan, ero labean kasu hontan, mokadutxo moduan jateko, gu saltzakin jarriko ditugu, baina mokadu moduan ez? Bai. Eta gorringok ez bota, Lehengo zarrakin gozuen bezala, esne pixkaterin hasi, eta ardotxan jabatekin txak. Afaria. Bai. Afari, edo indargarri pizteko. Hori nola, hori zelan da izan zen? Enez gogoratzen baino... Pontxe etxeko horrezan ditzen, pontxea. Bitu, pontxean... Hor, Aitor dantzari izango, Aitorre jakingo du, baina hor berrizko dantza taldeak, hor daukate pontxe errezeta bat, udaletxeko, kaja fuertian, ero gordeta dagoela, errezeta hori pertsona bate bakarri daki, eta dantzein da gero, pontxe hori ematen zaie dantzariei. Eta pontxe horren errezeta dago udaletxeko kaja fuertian gordeta. Pentsa. Ze historia. Detaile txiki bat, zuringoei gaza apur bat erantzi diet, arrotzeko eta gero egonkorragoa izateko. Badakit hor produktu kimikoak eta badaudela, zigorreko bekigo daki. Baina ni gaza botatzeo. Nik ez dut, uste bat hau kremor tartarra behin erabili dudala, eta zan errezeta batean bai behar zuelako, zekero arrotasun, puntu hori mantentzea behar zen, baina bezala ez dut nik ezagutu benuen eitzen. Eta egia esan, kremor tartarra gozo gintzan, asko erabiltzen den produktua da, eta horrek egiten duena da, gure merengeak erolakoak altzatu eta horre, mantentzen ditu polik eta arro gora behira denbora guztien. Bueno, beste gauzatxo bat. Etxe ibiltarietaz gatoz oin, beste tendentzi bat gaur egun, gazteak ezin etxea erosi eta dabiltzan ontan. Gazte eta ez hain gazte. Eta ez hain gazte. Bueno, gaur egun gaztea ze adina arte da, jaiona? 50. 50, bale. Boixe. Ezin etxea lortu. Bai. Bitu, lemunean bati entzun nion, esan zuen gaur egungo berrogei urte dituztena dira lehengo 30 urte zituztena moduko. Zigor, 30 urteko bat izaten duen, gazte txartela da, bixe. 30 urte arte da gazte txartela. 30 arte da gazte txartela, gure garaien 26 arte nintzen? Eta lehenagotik 18 zeunden, mundun ateratzeko eta izugarrizko esaten dena impultsoak emino gaur egun 30 urte arte. Orduan gu gazteka. 50 urte artez gaztea zazigor.
Bai. 3 urte gelditzen zaizkizu. Dan ez da kontatu behar. Honek hartu dizu temperatura, jaio? Vale. Bueno, baina ore honi elur puntu hau erantziko diogu eta esan bezala mugimendu iraungitzaien bidez, dena batzen joango ga. Zer polita Pixkanaka. iraungitzaile. Iraungitzaia. Bai eta ez. Zer da? Iraungitze data da kaduzidad. Bai. Eta iraungitu ere da, buelta mate hori. Ordu esatezu, mugimendu zer, iraungitzaia. Kaduzitzaileak. Horri, buelta pare bat eman izan dizkiot, Bueno, tiny housetaz etorri gara hitz egitera. Tiny houseak azkenean dira etxe mugikorrak, han berez modan gehien bat egurrezkoa jartzen ari dira, eta, bueno, 20.000 eurogatik horrelako etxetxo bat lortu aldozu. Oizer, deserie datozenak? Bai, eta ero nahi izan ezkero zuk ondo jarrita eta zure kapritxo 70.000 inguru. Bueno, etxe bat da, azkenean. Hori bai, gurpil gainean juten da, mobil home bat, izango esan moduan, eta jenteak erabiltzen du batera eta bestera joateko. Nomada modun? No, bai, hori da, lehenko nomada eta zitzen du, nomada modun, baina hori bai, errepidean ibili behar duenez, errepideko arrauak errespetatu behar ditu. Hau da, zabaleraz ezin du 2 metro terdi baino gehiago izan, 3 tona terdi baino gehiago ezin du pisatu, eta luzeran, batez ere, zubien azpitik pasatzeko, 4 metro terdiko altuera baino gehiago ezin du izan. Hortera aurrera luzera ez du jartzen ezer. Egi esan guk ekusi genduen, Portugalen ekusi genuen karabana da, atzean kotxean lotuta juten dana, txoriene baino luzeagoa jaione. Eta txoriene, da, etxe bat, zen baduzka 60, berta 10 metro karratu dauzka txoriene. Egia da, zabalagoa dala, nik esan, horrekin, trasto horrekin errepidean ena izartzen, ni? Hori bai, hori gero mugitzeko holako toterreno handi bat zeukaten, horrek txupatuko du gasolina pila. Ez dakit, horra adibidez, hauek die bizitzeko, baina guain azken boladan edo oso modan daude holako food truck, antzeko parezido dienak. Eta zu izan dezuna, gutxi gora bera izango litzeke, hemen izan zen Sanprubusa, gogoratu autobus bat. Jatetxe bileak atzu da, bueno, kafeteki, jatetxe, danetik eskaintzen. Bueno, hori, tendentzia hori, bueno, nik oin handi dator, baina hemen egia esan nik ezagutzen dut jendea, gaur egun jendea banatu iten da, normala da. Norbait egin guztore basaude, agur benur eta gain jogur. Zeingo dio, gaixotasunak ez dauka soluzio, alako, eta zenbat jende da, bakarrik geratzen da, eta igual, jun behar dute, loitea, kanpinetan, da nik ezagutzen dut, gero eta jende gehiago daola, kanpinetan, olako mobil hometan, eta azkenean prezioz eta ondo ateatzen dira, etxe batek eskaintzen dizun guztia daukazu, txikiagoan, murriztuta, baina badago jendea, kanpinetan bizi dela, o autokarabanetan, da hori. Orduan, oin etorria izaigun tendentzia, aspaldi guk hemen ezautu genduen, ni bauzka lagun pare bat, olako da bizi denak. Beitu, olaxego kontuk orduan. Lutxorrota da bat. Bai, berez ez da beharri, baina bueno, hobeto. Zapore emango dio, kalterik. Eta azpikaldetik bizdiratxoa. Ongi zabaldu, eta bueno, jarraian kenelekiten hasiko gea. Vale. Oiek, gero zein bazintxun? Chips. Vale. Gero frigituta iteko, apaintxetarako. Bitu zigorni, hola, amorrazio mateit bat beida eotea eta tori. Nik baina zer kontatu baukar, lan pila baukate itzeiteko. Baina biharre itzen genezak, berdin hortaz, total. Baina, jaionen, nik, atzo itzein duen, bizikleta, eta nik esan nun, bai. Bueno, oin errepideak aipatu ditugu. Biribilgune holandarrak zeintzu dien bakizu? Bai, irterarik ez daukien oitakoak. Zer nire irterarik ez daukatena? Ez, sartzeza eta bueltak ibiltzezana. Biribilgune holandarra dira, dago, biribilgune normala kotxeen dako, eta gero, kanpotik beste bat txirrindula dintzako. Okernen bile. Bai, eta hoitako ja, Bilbon pare bat jarri dituzte, baina, hemen oindik txirrindularian kulturilla hori, ez da, errespetatzena, ozelan inberdan jendeak ez daki, eta jende horra pixka eta orduan erdi galduta omen dabil
nola erabili behar dien, da nok utzi behar dion pasatzen zeini, eta horrekin. Baina horrek etorri die, ze azkenean, kontua da, ni noan, gaur egun egia esan, bizikletai gero eta garrantzi gehiago ematen dugu, jasangarria da, gutxio kontaminatzen merkeagoa da, eta gainera, eta gero eta bide gorri gehiago daude, gero eta ibilbide gehiago bizikletan iteko, gero eta jendeak ohitura gehiago dauka juteko lanera bizikletan, eta hor Donostian bertan, ez da izen bat horrein dituzte, bide gorria luzatu dituzte, eta herri guztietan daude, holako batetik beste juteko bide gorriak, eta batzen herriek bata bestearekin, ez? Eta hori sustatzen nahi dira. Eta, holako biribilguneak ere, etorri dira. Bida, horrekin lotuta, hor maiatzalde hortan edo oihartzun handi izan zuen txio batek. Twitterren, kasu honetan Guardia Zibilak, holako bidegorri baten, argazki baten, jarri zuen peatonales edo oinezkoari zuzenduz. Oinezko maitea edo oinezko txintagurgarria. Ikusten duzuen bidegorri hau, txirrindularientza da, ez oinezkoentzat, eta izan duen oihartzunekin, erantzunek izan die halakoak adibidez batek. Bai, noski, oinezkoak pakodurrik hasi du eraintzen, eta azken finean terrazak edo olako, ez, azken finean, pasabide guzik terrazatako erabiltzen hasita daude, edo azken bola da hontan. Hortik ezin da pasatu. Orduan oinezkoak, erdiko bidegorritik. Egia da, bito, lehenkoan jaiona gongin izaiten Flandriako bidaian inguruan, eta beste kultura daukate, beste azpiegitura daukate, ez? Eta daukate, oso barneratu bizikletan kontu hau, eta oso ondo prestatuta daukate horretako. Gehiago esango izut. Duela 3 urte, Gerasderbergen, Flandrian, ingen duen triatloi bat, txiloe baten. Eta egun batean, entrenetzen atean itzen, errepidetik joan itzen, eta polizia parean geratu zitzaidan, da bronka botazian, da esan zian, aldameneko bidezka hori, bizikletentzako da. Horregatik, Eta, arebe, niri demanda. Bai, baina hemenea azpiegitura guztioek nik uste berrikusi eta ez dakitze erresan, inbarko liekela eta denontzako azkenen bizikidetza osasungarriago bat. Pixanaka. Horrati baina hor bada esanera bat kiro y no puedo, ez? Bizki, hori inoiz ez. Hemen pixanaka, gara ja. Txikirri txakarra, banaka, ikustu ez dauka honek misterio. Hasieran horri poliki, baina eta perfektuak espadiatatzen. Bigarren bueltan, ez da tokirik, bigarren bueltan. Bueno. Honek ez diaziko. Hau dekau, Jesus. Bat, azkena, hain da naukan. Bale, Hau protu zukatzez da zen daun. Oso nada zigor. 8 minututxo, bai? Oso ondo. 6-7 hobekigo esan da. 210 gradutan daukegu. Barrura, eta bien bitarte hortan, txipsak ingo ditu. Hau, ozkaiura mesedez, hau bigarren bueltarako zehose gelditzen da. Eta lanean jarraituko du. Hemen olioa zuek eskura daukezuena edo ohikotasunen erabiltzen duzuena. Ekilore olioa, oliba olioa, Virginia ez behintzat. Oliba olioa bai, bestea ez. Olako ekilore olio Virginiak eta ez die oso komenigarrik berotzea. Hoiek hotzean. Bai, olako gauza baterako. Olibana bai, baino bestea... Ez dientzala, hombre, hortako diego oso eta. Edo ogitxi gortu gainen. Osona. Hemengo krema hau pixkanaka berotzen jarriko du. Ikusiko duzuen bezala, ez dauke aparteko gantzarik, koiperik, pixkat esnegaino hori izan dezakena, eta hau ere kuiatxoakin o kalabazinakin inda da. Orduan, nahiko afari harina izan daiteke eta kuriosoa edo ikusgarria. Suabe berotzen jarriko du. Eta gero, chips hauekin dituzunak ere, ez da oliotan frigitu horiek ez dute oliorik bat ere zurgatzen, urruskari geratzen dira. Eta zeozer xurgatutare honekin kenduko diogu. Baina oso gutxi. Eta, hori, bitu, nik hemen egin izan ditugu horburuaren chipsak, kale asakin egin izan ditugu chipsak, albaka inalduzue baita, albaka osto batzuk, eta azkenean da, beste ikutu bat, politia geratzen da, kurruskari puntu ematen dio, erraza egiten, eta tita egiten dala. Presiakin behin alda.
Presiostuakin ere, oso agatzen da. Bueno, ez dakit hau ja berotu den, ez handik ez. Handik ez. Bueno, hitz egiten ongan bide gorrietaz, Euskal Herrian bide berdeak ere badauzkagu. Normalean hor asko erabili izan dira, 20. mendean erabiltze utzi ziren hainbat eta hainbat trenbide, kendu trenbidea, eta hori gaina zer daukate ona, lisua direla. Lisuan, ez dago aldaparik, pixkanaka beti gorantza botatzen du, ematen du ez, Baina, juten basa hor badaude, nik asko ezagutzen dut, oi hartzungoa, horre mehatzetara igotzen dana, eta ematen du ez, baina gorantza zoazenien esaten du, korrika ero bizikletan da, lisu ikusten da, baina taupadak ikusten juzu da, altu da maskiz, flojona onda, gero beraka ematen diozunean esaten du, letxe gorrian. Tope eta aina taupadak bera. Hor, bai. Pixkanaka gorak egiten dute. Txirrindulari batzuk esate jote horri falso jano. Bai. Baina, falso jano pixkat gero goia gorantza da, baina, egia esan, holako hainbat dauzkau, luzeak ere, badauzkau hemen Lizarra, Gasteiz da Bergara eta Oñati batzen duena, eta hor, 125 kilometrotan, pasatzen zara, Arabatik, Nafarroatik eta Gipuzkoatik. Eta, jentea bizikletan egiten du, 8 ordu, ritmoan, horre gongo zaite batu, 8 ordu, nik hori 5 orduan egiten du. Bale, beste atzu 9 eta 10 bi egun beharko dituzte. Segun, nordan, baina, Gero Bidaso aldean bebadago beste bat, oso politia da ona, horre batzen zuituena Elizondo eta Irun, horre ikusi aldituzu, nola, hauek. Izokinak nola harrapatzen dituzten, eta, hor, tuneletatik eta pasatzen dira, eta oso politia, Leitzaranen beste bat badaukagu oso elegantia, Bizkaian badaukagu beste bat enkarterrietan bebai, hor mehatzetatik eta, 2 kilometrokoa, pilo bat, dauz. Kau, ondo? Lasai, ongi nau. Bai, benetan. Kopeta erdin eman du baina ongi. Horea, kopetekoa eman dizuna. Letxe gorrion. Poliki, Bai. Hemen, lehenkoan esan genuen sopleten. Ez da broma, Nik hemen... Buste eman baitiot. Guk holako katerineko enpresa batean nilan egiten nuen, arrautza frigiki inbarzian nien 200 pertsonan dako arroza kubatarrera iteko, jartzen ginen, lehenengo, artillesko guante bat azpitik. Gero, honek, fregatzeko horreko gomazko guantiak. Gero, horren gainean, holako mangitoak gero, berezik. Eta hala ere, beti erretzen zinen zerbait. Bai, bixi, Bai. Txipsaikola zirte gutxi botatzena erremolatxana. Barkatu, zuri esatea, eta zeana ere, bai. Orburuna. Bai, honek azkenean ezetasun gehiago. Bai, eta hori lehortuta daudela, Venga, barrura. Aurrak, etzazu hau etxean egin. Eta esango bai. Beti gurasoen esku. Eta guraso esango dezen necesidade. Baina hau telebista da. Marezkurrena, bale ja jolastea hemen, Zer letxe? Esto es la tele. Hori da. Bueno, nik horrela holako egoeran ezin dut lanik, mesedez, ez alda hor soldadurako traje bat holako jartzeko. Mantenimendukoak izango dute zerbait, ez? Anjo, listo. Ardo da, fundizio eta lanik edute modu holako traje batekin. Listo, apaintzeko nahikoa da. Apaintzeko eta kurioso gelitzeko. Saiestu pausu hau nahi baldin baduzue. Labean ere, hau inalduzue. Nahi izan ezkero bortxa batekin margotu, labea berotu dugun ontan ere, labean ere inalda. Baina, kurruskariago niretzako fregituta geratzen. Bai, okeran, eta nire kopetare bai. Bueno, bani zerbitzatzen hasiko naiz zeren eta hau gutxi gora bera atonduta dao. Bai, labeko. Bai, gutxi falta zaio. Labeko bai. Bai, pare bat minutu. Eta hau epelduta da, antzera. Bai, pixka, 2 segundu. Ikusiko duzen bezala, emaitza hauxe da. Zelako dizdira, zelako kolorea, eta hemen bat falta da zigor. Ze pasa da hor? Zuk esan duzu, nortzuk jandu zuen hori. Zuk? Marezkurrena, egia. Biok. Ez, bioken sartzen hauzu niri ere. Nik ez dut dastatu oraindik. Arraroa bada ere, Gatza falta zaio, raka. Baina gatza falta zaio, purea pixka probatu dut. Bueno, esango gure sartu dio digito horri bai. Trapuzikinek atatzen aitzen gala. Bueno, oain,
momentu hontan montaketaren txanda dator. Pazientzia hondekin ponpoxo jarriko du. Hortarako, gure barazki krema kasu hontan ziazer bana, oinarrian jarriko du. Hau nahi baduzue katilu batean pure gehiagorekin, Bete arte, gutxi gora bera. Egozita egiten badituzu hemen gertatzen da, hauekin, keneiakin gertatzen da, izango zen honek inokiakin moduan, ez? Egin da dudenean, lehenko bera juten dira, eta gero igo egiten dire gorantze bai. Bueno, esan labean, nik labean sekulen nituen nien, eta itxura ona dauka. Eta Alesen artegia eguzita ere, Ales aipatu dut. Ai, gure dastatzaile ofiziala. Eta guain, bueno, apa! Bai, badoa, hemen, bat. Polita badai, onartu behar dago, hau, bada, holako plater bat, bonbiatu etxea etortzen dienean. Eta harine, benetan. Eta jaionek esan duen, lehen guk erabili ditu lebatza eta otarrenskak, ero kanbak, baina egin aldituzue oiaskoanak, barazkianak, nahi duzu, aragia, nahi duzuena da. Hor, hainbat eta hainbat errezeta daude. Iepa ba. Eman diguten gerra eta gero, jaione? Bai, esango nuke, baina, bueno, hementxe daude. Egi esan ikusgarri galditzaile, bueno, zutzako ere beharkoa. Lasai, nik keneia janda be, nik daukate, Holan, eskuakin bakarri janda, nik kroketa modua jango nik usain. Bai, eta hemen kolore pixkat emateko, erdin. Batera, tak. Zer, listo. Nik uste listo. Txura ona. Kenduko dizkiot. Politxeiteko eta listo ka listo. Bat erakusteko lan erakutzeko bira. Eitor behitu hemen, Gustu duzu, tabarrotik, dena inda, dena batuta. Eta belaki baten, esponja baten modura. Bueno, hau gure gaurko proposamena. Beste kolore pixkatzea. Oso ona. Jak, hor. Oin bai probatu dut. Eta oso goxua dago jaione maizko horrena. Zorionak benetan. Gatzan ongi dau. Oso ondo, hau bai. Hortxea. Bakarrik oso goxua. Kombinazioia. Ona. Gehiago esango nukenik. Esan bota. Oso ona. Eskerrik asko. Hemendik esaten diate asteko honegin, banoa ba. Kas, horrekin, zer da hori? A ber, kontatu, zer pentsatu duzu gaur, txipirako? Gure bigarren errezeta, txipia, errezateari dagokionez bigarren mailako guretzako, baina ez horregatik, garrantzitsu izango da, politxe izango da. Beste proposamen bat, bazkaritarako edo afaritarako osoa izatea, entsalada bat prestatuko du, kasu hontan tropikala eta honako txipiroi edo txibiekin dakoa. Beraz, hortarako, tropikal ukitu hori emateko zer erantziko diogun kasu hontan kiwi bat, baina hau kiwi hau kasu hontan gold deitzen zaiona edo horia da barrutik. Ordun beste puntu tropikala emateko ere jengibra daukegu eta lima. Hau ingo deuna da mazeratu. Mazeratze txiki bat emango digu, ordu erdikoa. Horretarako katilu batean dadotxotan moztu, limaren birrindura, azala, eta jengibrearena ere bai ikusiko duzue. Gero erantziko diogu pare batean japerrins, oliba olio suabe bat, eta guzti hau, esan bezala, 30 minututxo matzeratzea. Txipiroiak zartagin berotuko, erregosiko ditu, berotzen daukegu dagoeneko, gero baratxuri pixkatekin ondu, eta atondu edo montatu, bestik ez da izango, beraz? Ona. Banitxek. Bueno, tropikala ipatu duzun hortan, tropikala ere bambua bada. Bai. Eta bizikleteta hitz egiten egon garen hontan. Bueno, duela 8 urte, 2014an, Mikel Bareak, Naparrak, olako irazi zuen txapelketa bat, proiektu berriena ero, eta hor zan bambuarekin indako bizikleta jasangarriak egin zituen. Eta azkenean, bambuarekin egiten duena da, esaten dana kuadro, ez? Gero, pinoiak, pedalak eta horiek beste danak, izaten dira,
metaleskoak, ero diren aluminioa, ero erabiltzen dana. Baina, bueno, ondo, proiektu polita, 8 urte eta oraindik jarraitzen du. Egia da, bere web horrian sartzen bazara, hainbat eta hainbat bizikleta modelo ezberdina dauzka. Hasita pasioan ibiltzeko bizikletetatik, errepidean konpetitzeko moduko bizikleta, esaten bera tope gama esango sana, ez? Eta hor, eskaintza bat ematen du, aukera daukazu, lehen bizikleta personalizatua ziren, zuretzako zure tamainakoak eta oin aukera daukazu baita, zuri bialtze dizute, nola izango zen, zuk etxean egiteko, zuk montatzeko kuadro, kit bat, hori da, zuk erosten duzu, eta iriste zaizu etxera, eta zuk montatzen duzu zure bizikleta. Eta hori eskaintza ere badao, eta bueno, interesgarria egitu zaigu, hemen botatzen dizuegu, eta honek ona daukana, ez dakit, olako bizikleta batekin, ez dakit, txiki, aspertzen zaenean ero, hartu, lego eta behin noski, pedalak eta hori danak endu, baina gero horrekin, erabili alduzu, ez dakit, moztu ezkero, tomate parra batzuk egiteko tomatian dako, o lekan dako, hartu, eta bota mendian hori usteldu ingo da, eta listo. Bai, egizan, garapena edo haundi izan da bilakaera esango genuke egiari zor txorienen produkzio lanetan enbilenean bera gonbidatzeko gogoz geunden hemen, ezkenun aukera hori izan, eta behitu, azken urte hontan edo 2 urte hauetan zerekin etorri zaigun, zerekin aurkeztu den. Bai. Eta ni, kuriosia ez gaina, web horrian sartu naiz, eta modelo pila bat euskate, eta esan dezagun beraien errepidekoa, solan egurrean ibiltzeko, itxura oso nauka, eta prezioz, ikusita, ze preziotako bizikleta dauden gaur egun, ez zait iruditu hain garestia, ez da garestia esan dezagun. Azkenean, hor, jakinda, frenoa, piñoiak eta horrek, ze prezio daukaten, hortik hasita, kuadroana, eta, suposatzen dut, kuadro bereziak izango direla, ze horrek iraun behar du, aguantatzen dute, orduan. Ondo, sartu zaitezte hor, bambukoa, deitzen da bere enpresa hori. Bambuka. Bambuka. Bambukoa. Bambukoa, bai. Bambukoa. De bambu! Eta, hor, euskazue, hainbat eta hainbat modelo, eta betiko klase honek pasiatzekotik, eurre emateko, lehen aipatu ditugun, bide berdeetan zehar. Hemen, errezetara etorriz ikusi duzuen bezala gure kiwia ontzeko prest dago. Ez dakit ohartu zareten, baina jengibrea birrintzeko momentu hortan ez da asko erortzen. Eta hobe, gainekoan emango liguken indarra edo olako pikante hori handia izango litzateke. Zuku ateratzea hobe da, orduan birrindura hartu eta atzaparrekin zapalduz, zuku hori erortzen da. Hau, 30 minututxo mazeratzera ozkailuan gu lanak aurreratu ditunez, hemen daukegu jadani. Zartagi berotzen dago, kaina bikaina eman, eta gure txipiroitxoak edo txibiak salteatu pixkat. Gorritu. Hemen askotan esaten duguna. Espeziakin da, lehen aldia probatu behar baduzue, ez baduzu ezagutzen ero, neurrian ibili. Hobe da pixkat beti geratzea, gehiegi botatzea baino, ze plater bat ondua alduten bezala espezia batek, plater bat ere, zapustin aldizu, nahi gabe gehiegi botatzen diozulako. Eta jengibreak, azkenean, pasatzen basa fuertea, eta pikante puntua ematen dio, bere zaporetik aparte, pikante puntua ematen du baita jengibre. Ala da, bai. Nik, oina, azken egin duana da, piper batzuekin. Oin, lengunien erosin nitu nolako piper pikante batzuk, eta errezeta bati, honek ez du horren beste pikatuko, bota nion, eta ni jan nuen, egin nuelako, baina beste inork ezin izan zuen jan etxian. Sua. Badakizu, dosia, neurria. Dosi eta neurri ez, baina txipiroiak plantxan iteko garaien, itxurek eta itxure daude eta maniak daude. Nera adibidez da alde batetik gorputza itea eta beste alde batetik erroak. Zergatik, nire aburuz behintzat edo esperientziz hauek ur gehiago askatzeue, ure askatzeue, orduan ez diete hauei uzten egoki zigilatzen. Nik horregatik aparte dauzket eta gero hauek ateratakoan sartuko ditut. Behin denak inda daudenen olio pixkat gehiago gehitu, baratxuri birrindua gehitu eta piper, gindila. Piper mina.
Eta txipiroiekin, ero, bebai kontutan izan behar da, txipiroiak ero inbat dira. Ero gutxi, holan jaionekin duela, buelta eta buelta, ero estela luze. Dago hor puntu bat, erdian geratzen bazarete, geratzen diela, hoxe, Hoxe, txiklea hauan geratuko balitza izuke moduan, ez? Orduan, bueno, nik esan, saltzan ero ikan ditudanean, markatu ero pixkat, ero kipulak indain, gero irekin aldira saltzan, da kanpora, listo. Ero bestela uki luze. Bueno, muntaketa. Askotariko ernamuinak edo lako ostotxoak. Vale. Barrura. Gatza pixkat. Gainetik, oso ondo, txura ona. Hauei buelta eman. Eta ero frutu lehorrak ero dituzu baita? Bai. Pixkat tropikala ere ekialderantz joan da. Hoxe dauek, ateratzeko prest. Gero entzago goiara bat, ero sardezka bat. Mesedez. Olio piki mageiago. Jak. Eta hor? Baratxurie eta pipermina barrura. Erakatza, Baratxuri pixkat. Eta hau da ensalada bat, hola, mundiala. Mundiala, txorien ikusi bitarten jatekoa. Barrura. Boa, txabal. Boa motel. Honi, berari, erantziko diogu. Eta nazi. Ze, usai gozoa. Eta guen, montatu. Bat. Baietz, badakigula. Bukatzen, bai, baina lasai, alez, honen merezi du. Zeitxun, ointxe. Erakutzi ingo bakarrik, eta bien bitartean, hori agurtzen jungo da, lasai. Bihar, histori politxak, eta rezeta bebai, honen dako postre bat, berezia baita, klasiko handi bat ingo dugu. Ezken daude, honen nik uste dut nahi dutela, probatzeatik. Pazientzia. Baina hori gure etxe ondan ez da olako, ere? Tomatetxo bat. Frutu lehorrak. Eta honekin esan dakoa, zigorrek esan duen guztie bihar, baino gaur, hau, dastatu etxeanin, eta musu erraldoi bat hemendik zuek guztiontzako. Eskerrik asko horregotarren, atzalde hona pasat, bihar, horri gurera. Agur!